Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, aspaldiko partez, 3 erreginen maila osatu dugu. Eta haze 3 erregina. Ni, Maria lehenengoa Ingalaterrakoa. Ingalaterra eta Irlandako erregina. Gaurko egunez hilbaitzen 1548an. 37 urte zituela, ezkongai bila hasi zen, oinordekotza izan, eta horrela tronua bere aizpaorde zen Elisabeten eskuetara irits etzedin. Espainiako errege izango zen Felipe bigarrenarekin ezkondu eta Espainiara joan zen bizitzera. Geroztik, Espainiako erregina ezkontidea ere izan zen. Bani orduan, Carlota Mecklenburg estrelitzekoa, Britania handia eta Irlandako erresumako erregina ezkontikidea. Gaurko egunez hiltzen 1818an. Eta ni orduan Katalina bigarrena Errusiakoa edo Katalina nagusia. 1786ko azaroaren 17an zendua. Errusiako enperatriza izan zen 34 urtez, hori erregina izatea bezalakoa da, ezta? Jakina. Hay que hacer jaque a la reina, que aún está viva y risueña. Hay que romper el tablero. En el exilio los reyes no ganan el juego hoy. Hoy soy de todas y todos. Hoy es mañana en las mesas de aquellos abuelos. Hoy puede ser, debe ser la partida. Elige piezas que dejen su vida. Hoy también juegan las damas. Hay que incendiar el castillo y las llamas que traigan mañanas. Que traigan mañanas y nuevas proclamas. Hay que romper de una vez su ajedrez. Yo daría mi vida por retar al rey. Cuerpo a cuerpo en la tierra batida. Mira, el rey siempre es rey. Tira, hau dugu monarkia alde batera uztea. Gainera, gaur egun, erreginak eta erregeak baino askoz glamurosoagoak dira zinema izarrak. Ba begira, gaurko egunez, 1988an, zinemazalen pelikularik kutxunena estrenatu zuten. Zinema Paradisu zinema, Giuseppe Tornatorek zuzendua. Italiar eta zinemari maitasun gutun ederra da. 1989ko ingelesa ezten hizkuntza batean egindako film onenaren Oscar saria irabazi zuen. Eta baita beste hainbat sari ere, Urrezko Globo sariak, BAFTA sariak. Badakizue nor joan zen pelikularen estreinaldira? Zinemazale amorratu bat, Martin Scorsese zuzendari ospetsua. Urtebetetze eguna ospatzeko modu ezin hobea izan zen, izan ere, gaurko egunez jaio zen Scorsese, estatubatuar zinema zuzendari gidoigile eta ekoizlea. Eta azkenaldian TikTokeko izarra, bere alabarekin egin dituen bideo batzuen ondorioz, Scorsese bolo-bolo dabil sareetan, bere pelikula gustukoenak aukeratzen. Gerra ondoko zuzendari onenetakotzat joi dute kritikariek, 50 urte baino gehiagoko ibilbidearekin. Scorseseren filmek katolizismoarekin, identitate italo-estatu batuarrarekin edo kriminalitatearekin zerikusia duten gaiak jorratzen dituzte. Eta horien ezaugarri nagusiak, indarkeria, hizkera arruntaren erabilera, New York hirian girotuta egotea eta pop, rock eta besti klasikoak soinu bandan sartzea izan ohi dira. Want your love again. I know you find it hard to reason with me, but this time is different. Darling, you're saying you gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. Entzun adi lotura hau ulertzeko. Martin Scorsesek The Irishman film arrakastatxoa zuzendu zen 2019an. Honako kontatzen du pelikulak. Frank Sheeran bigarren mundu gerrako veteranoa eta mafiako sikario ohia da.
Zahartzaroan bere mafia jarduera definitu zuten une eta kolpea zorritzen da. Bereziki Jimmy Hoffa lagun zarraren desagerpenean izan zuen eginkizunaz. Jarritu June. Jimmy Hoffa esan duzu ezta? Scorseseren filmean De Nirok antzesten du Hoffaren papera, baina aurretik 1982an zehazki, Danny DeVitok pelikula oso bat eskaini zion Jimmy Hoffari. Eta Danny DeVito gaurko egunez jaio zen, ikusten lotura. DeVito estatu batuar, aktore humorista, zinema zuzendari eta ekoizlea da. Ai, egia esan ni galdu egiten nahi zuen ariari jarraika, Gaixoa zugoiana. Doinu hauekin jarraitu dezagun mafia giroan. Gaurko egunez zendu zen Salvatore Rina siliziar mafiako buruzagi ohia eta garai guztietako kide ospetsuenetakoa. Siliziar edo siciliar? Ez izenez, piztia edo motza, sizileraz ukurtu esaten zioten. Baina esaten dute, bere aurrean inorretzela ez izenez deitzeko gai izan. Bere ibilbide kriminal luzean zehar, 40 bat pertsona hil zituen, eta uste denez, beste 1000 hiltzea agindu omen zuen. Rinak Italiako 2 epaile ospetsu hil zituen, eta inbesteko oihartzuna edukizuen albisteak Italia guztian zehar mafiaren eta gobernuaren aurkako protestak piztu zirela. Nati, pelez, zer gertatu zaizu, zergatik isildu zara? Atxilotu egin dute, ari zen abesten mafiosa dela eta atxilotu egin dute, hori izango da. Bai. Guk aurrera jarraitu beharko. Noski. Protestak aipatu dituzuenez, gaurko egunez, 2005an Gasteizko Fer Rugber enpresako langileek bertan bera utzi zuten greba, Euskal Herriko inoizko luzeena izan dena, 2 urte eta 4 egun iraun zituen. Eta egun berean beste greba bat gertatu zen. Ikasleen nazioarteko eguna zela eta greba orokorra antolatu zuten unibertsitateetan Bologna prozesuaren aurka. Eta beste protesta bat, baina uzarragoa. Gaurko egunez, 1982an, 50 prostitutak Londresko Gurutze Santuaren eliza okupatu zuten. Inglaterrako prostituten kolektiboko kideak ziren. Protestak 12 egun iraun zuen. Prostituten aurkako jazarpenarekin bukatzea eskatzen zuten. Eta Nati Peluso berreskeuratu dugu abesti honetan esaten duelako, que me teman los hombres malos, eta ziur nago Gurutze Santuaren elizan atxilotu zituzten emakume guzti horiek berdina pentsatzen zutela. Guk protesta gutxi egingo dugu gaurkoan oso gustura gaude eta ostirala da. Elkarrekin gaude eta maitedutak prestekarri ditugu. Eta bere maiteduta galdetu beharko diogu gure lehen gonbidatuari, Fernando Sáenz de Ugarteri. Gasteizko dantza taldeko zuzendari nagusia da Sáenz de Ugarte eta galdera asko dauzkagu beretzat. Akaitz Sarasolak geroxiago udazken kolorez hitz egingo digu, zuhaitza gorriak, zuhaitz laranjak, zuhaitz horiak. Badazpada Fernando dantzaz taldeko zuzendaria da. Eta Durangoko azokako playlista ere prest daukagu dagoeneko. Gerediaga elkarteak esan du, pixkanaka abesti gehiago sartzen joango direla, baina dagoeneko badaude batzu. Zer esan bengo dugu, dena aipatuta dagoia da. 3 erreginek egin dute aurkezpena, eta honekin, saioari hasiera emango diogu. Azaroak 17 ditu, ostirala da, eta horrek esan nahi du, mantalak etxera.
zuekin, Donostiko, edo hobe esan da, Groseko, erregina, Oiana Maritoren agenbe. Hoixe, egunon! Zuekin, Oreretako eta Oiartzungo erregina ezkontidea. June Romatet Ibarguren. Egunon. Eta zuekin, laborategi ontako erregina. Goi hori ez eizaran dian hauze. Ongi etorri, bigarren kafera. Agian, erreginen maila izan beharrean, lamien maila izango dago, ezta? Gehiago gustatzen zait. Lamiak misteriotsuagoak dira, interesgarriagoak dira, folklorikoagoak dira. Bai, gustatzen zait lamiena, Bale, aztu orain arte esan dugu guztia, entzule maite, 3 lamien maila osatu dugu, eta, Peio Reparazek abestia eskaini diogu, ze jatorra, Peio? Eskerrik asko, Peio. Eta doinu alai hauekin, ostiraleko doinu hauekin, Oiana Maritoren agenbe, zein da zure maite duta? Egia esan, maite dut ez bat nekarren eta gainera Junek behin uste eta aipatutako zerbaitekin lotuta, baina musika hau jarri diazu eta onartu behar dut, asko gustatzen zaidala, edo gustatzen zaizkidala, zetaken azkena besteak, eta goizetan sekretua musika honekin aritzen naizela ordantzan, etxian, bai. Eta bai, gustatzen zait, egia esan, eskerrik asko, eta gaina guri eskenia baldin bada, Peioke agian etzekien, baina guk badakigu horregatik egin zuela. June, irakurri zutxatean zertan ari diren? Asako zanritzen nahi naiz. Bueno, nik aipatu dut June badela, Oreretako erregina, eta Oiartzungo erregina ezkonti da. Oiartzunen asko ibiltzen delako. Eta orduan txatean galdetu diote entzule batzuk. Zein da poritagoa, Oiartzun edo Orereta? Indiokerrek erantzun du Oiartzun dudari gabe, Gorkak esan du Oiartzunen pintxo tortilla edarra dago, hori beti izaten da aldeko argudioa. Eta Indiokerrek aldiz Orereta itxusia da, barkatu June, baina alaxe da. Nik ez dut, nahi norbaiteko, Oiartzungo norbaiteko oain entzuten nahi baldin bada, gero ez dieza dela oarpegira bota, bai Oiartzun politagoa da, ez dut hau inoiz esan. Baina ez nagoa doz Orereta itxusia dela esatearekin. Hombre, paperesara begira jartzen mazea itxusia da, baina segun ze tokitara begira jartzen mazea, ez nagoa doz itxusia denarekin. Eta tortilla pintxo edarra dago, oraintxe bertan, Indiokerrek esan duen bezala arkaitza tabernan. Horan, Oiana, zure maite duta zen sekretuan dantza egite edo bazenuen beste maite dut bat? Ez, neukan beste maite dut ez txikitxo bat, gaur gertatu zaidalako trenez Tolosara etorri naizenean, eta Junek aipatu zuen behin, ze urruti gelditzen den trena, ez dakit nola ditzen zaion... Nasatik, Jesus. Nasatik, eta justu gaur emakume heldu batek jetxi behar zuen, eta lagundu egin diogu, ez? Baina ez dakit horlako pertsonentzat, imaginatu ez dagoela momentu hortan inor lagun dezakena, edo ez dakit zer, ze urduritasun eta ze angustia senti dezaken pertsona horrek, eta berarekin oso identifikatua sentitu naiz, lagundu diot eta ze urduri zegoen, eta, gauza horiek, zaindu inbar direla. Bai, ni makulutan etorri nintzen una, eta Bai, komeriak, ez da? Baina inbeste hitzekin jastakizun horre zaren, etorrita esango dizut nola itzultzen. Etorrita esango diguzu zein den zure maite duta, June? Ni etorri naiz, goiz zoragarri baten ondoren maite ez dutak buruan denak bueltaka eta hola. Eta, ja, atera didazunez Oiartzungo gaia, hortik jarraituko dut. Maite dut, nik inoiz ez nuen ikusi maketa lehiaketa.
inoiz ez neukan ikusita, baina atzo zuzenean jarraitu nuen, kasuak kasu ezin nuelako etxetik atera. Eta oi hartzuar batzuk zeuden bertan, nik gozatu nun haiek estenatokian ikusten, baten bat ezagutzen nuelako, bat horeretarra da. Eta irabazi egin zuten. Zilibito Records taldeak irabazi zuen, haiek igozienean estenatokira saria jasotzea ikusten zen, ez zutela espero, gaina mikro hartu zunak berak esaten, hasi zen hitz egiten eta esaten zuen, eske ez dakit zein eman eskerrako, ez dakit zer esan, ze ez genuen espero hau. Oso gaizki, guk aste honetan praktikatu dugu Josune Belez de Mendizabalekin goia saria jasotakoan. Nola jaso. Zer esango genukeen, hori etxetik ikasita eraman behar da. 17 urteko 6 mutilek irabazi zuten atzo Gaztea Maketa lehiaketa eta zoragarri izan zen ikuste haien arpegietan zepozik zeuden eta gero autobusean buelta 5.000ko txeke batekin edo egingo zuten, ez dakit nola itzuliko ziren, baina benetan zorionak Zilibito. Nere maite duta azken orduko albiste batentzat, gure lankide Goi Belategik aipatu duen bezalaxe, Agustin Ibarrola hil zaigu, 83 urterekin Galdakaoko ospitalean, eta albistea jaso dugu, triste jarri gara, Agustin Ibarrola badelako ez, gure iruditerian edo gure herriaren imaginarioan artista handi horietako bat, eta pena handiz hartu dugu albistea, baina buelta bat eman nahi nioke sentimendu horri, izan ere gaur azaroak 17 ditu, eta Omako basoa duela egun batzuk, urriaren 27an iriki zuten berriro, ia 2 urtez itxita egon ostean, eta pentsatu nahi dut Agustin horren zai zegoela, eta lasai asko joan dela orain jakinda berriro Omako basoa berak hainbeste ordu eskainitako baso hori berriro zabalik dagoela, jendeak berriro gozatu dezakela basoarekin eta bere artelaneekin, eta pentsatu nahi dut zai egon dela eta ez zuela joan nahi ziurtatu arte, ateak zabalik izango zituela Omako basoak eta inaugurazioa egin ostean, gainera bere senideak antxe egon ziren, hori egin ostean berak esan duela, begira. Liston ere obra berriro herriaren esku dago, pentsatu nahi dut hori dela artista guztiek nahi dutena, beraien obra herriak gozatzea, eta ez dakit, antolatu beharko dugu bisita, txangoa. Nik berriz ere irikizela ikusi nuenean, esan nuen, ja jarri behar dut data bat joateko. Bai, beraz izan daiteke bigarren kafeko txango politia. Begira. Aurrekoan Piragua, orain Omako basora. Hori da, batzuetan uretan, bestean mendian, zoragarri. Perfecto. Esa sal que mantiene los cuerpos fríos, pero el hielo derretido, combinación más sabrosa que creo recorrer. Porque vi lo que vi bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Goizak 10:25 ditu, eta dagoeneko izango dugu ordua gure lehen gonbidatuari kaixo esateko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Oh, I love the way you dance. Oh, how you move, you see. Oh, how you turn your head. How you look me in the eyes, my girl. Fernando Sáez de Ugarte, Gasteiz. Dantzaz konpainiako zuzendari nagusia. Geologia ikasi zuen arren, ez du inoiz arlo horretan lan egin, eta azken 25 urteetan arte eszenikoen sektorean zentratu da. Horrela,
Teatro Paraison aritu zen urtetan lanean, Barañaingo auditoriuma zuzendu zuen 10 urtez, Espainiako Antzokisareko kide eta sare horretako prestakuntza arloko koordinatzaile izan da, hainbat txosten idatzi ditu kultur kudeak eta arte eszeniko eta gizarte parte hartzeari buruz, Eskenako kide da, Kulturaren Euskal Kontseiluko kide eta 2012 urtetik dantzaz konpainian dabil lanean, egun bertako zuzendari nagusia delarik. Everything you are to me, 'cause I love the way you are, love what you talk, everything. Kultura kudeatzaile gisa duen eskarmentua ikusi dugun bezala ukaezina da, eta azken 11 urte hauetan hori guztia dantzaz konpainian txertatu nahi izan du. Konpainia berregituratu eta sendotzeko lana hartu zuen, horretarako berrikuntza eta elkarlana landuz. Bere lana zuzendari artistikoarekin batera burutzen du, sorkuntza prozesua bultzatzen ditu, eta bere helburuetako bat dantzaz elkargune bat izatea da, eta dantza guztioi zabaldu eta horren inguruan sentsibilizatzea. Konpainiaren 35 lan baino gehiagotan egonda Fernando, eta horrez gain Think Tanks izeneko berrikuntza laborategia ere abian jarri du. Bertan, koreografia, sorkuntza, beste enpresa sektore batzuekin erlazionatzen dute. Turismoarekin, ostalaritzarekin, industriarekin, kirol edota hezkuntzarekin esaterako. Arte eszenikoetan, gero eta garrantzia handiago hartzen ari da bitartekaritza eta sentsibilizazio lana. Eta konpainian ere, horixe txertatu du Fernandok. Konpainiaren xedeetako bat ere hori baita. Horrek gizartearentzat duen garrantzia nabarmenduz. Konpainian egiten duen lan guztiaz gain, artisten inguruko estatutuaren lanketan ere murgilduta dabil. Oraindik ere arlo horretan asko baitago egiteko. Dantza eskaini eta eginaraztea izango litzateke ziur aski Fernandoren nahietako bat. Eta kaso gu ere dantzan jarriko gaitu gaurkoan, ikusiko dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Fernando Sáez de Ugarte. Egunon, Fernando. Egunon, hiru lami horiek zenolako aurkezpena. Gualda. Ikusten ez, Oiana Maritorenak etxeko lanak egiten ditu eta aurkezpenak prestatzen ditu zuen kurrikuluma zuei gogorarazteko. Ze batzuetan hainbeste gauza egiten dituzue, arte eszenikoetako gure gonbidatek, ja, aztuta edukitzen dituzuela gauza horietako batzuk. Egia da, azken finean eta urteak eta pasatzen direla eta gauzak pilatzen direla, egia da, baina gehiagizkoa iruditu zaitela, baina, bueno, hortze aritzen gara, bai. Lehenengo galdera, beti izaten da berbera, hemen kafe hutsa deitzen dio gutarte honi, eta beraz, nahita ez, galdera hau egin behar dugu. Fernando Sáenz de Ugarte kafezalea da, bai ala ez? Bai. Gainatu darik gabe, Beira, Kolombian hor, kurrikulumean edo ez da gertzen, baina Kolombian lan egin nuen baita ere, alako giza eskubideak edo alako zea batian, eta ez dakit zenbat kafe edo alako kafe zea, pizzerrak edo hartzen ditun garai horretan, direktamente, orain kafe gutxiago, baita ere, adinarekin edo hainbat kafe edo ezin delako, baina bai, kafe orain ikuste gutxi, baina onak edo hartze ditu da. Hori galetu behar nizun, Kolombian lan egin ondoren eta bertako kafea dastatu ondoren, hemen gustatzen zaizu kafe bereziren bat, edo Kolombiako agian erosten duzu hemen, edo hori bitxia? Zaiatzen nahi normalin eta Kolombiako hartzen. Etxerako eta zea, beste ez dakit, baina komoke alako zaporea edo ja hartu ditot, eta gainera, hainbat gogorapen edo gogoak edo ja ekartzen bizkit nerera, bai. Baina bai, hala ere, zea kafia holan nolabait ere orokorrean eda gustatzen zaite, baina gero eta gehiago nolabaitea jotzen dut alako espresoa edo ebakila edo alako zea. Gutxi, baina zea, kontzentratua. Bai. Bueno, gaurkoan batez ere dantzaz konpainian murgilduko gara, eta okerrezpanago, Barañaingo auditoriumean 10 urte zenera matzanean, orduntxe iritsi zitzaizun dantzaz konpainian lan egiteko aukera hau, ezagutzen zenuen konpainia bera, baina asko erakarri zintuen proiektuak, eta uste dut proiektuaren barruan egonda maitemindu egintzarela proiektuarekin. Konta iguzu nola izan zen hasiera hori dantzaz konpainian zuretzat?
Bai, egia da, bai, maitemendu edo hori bai presente egon duzala, ja aspaldi genbiltzan nolabait ere dantzazekin lanian, baraian editorioan, eta izugarrizko, bueno, kalitatea bazekala, baina batez ere gogoa, gaztetasun hori, freskotasuna, zea hori horrek badu zerbait, bai? Eta badu zerbait gainera dantzan aritsu nahi izan ezkero, eta dantza zabaldu nahi izan ezkero. Niri gehiago, edo gehien gustatzen zitzaidana zen, nolabait ere, institutuko gazteak edo ekarri auditorioa erabat beteta edo izatea, eta 600 piko edo eserleku utziala, gazteak, imaginatu, zenolako bulla eta denetatik eta ezekin zer, dantza hasi, irikiteloia, pum, eta isiltasuna. Denetariko gazteak, ez dakitzer, dantza garaikidea gainera, baina hori lortzen zen. Eta gaina, nolabait ere, haiek bezalako gazteak baita ere gero, zea taulatan edo ezartzen zirela, haiekin solasaldian aritzeko eta esplikatzeko zer zan dantza, zergatikan dantzariak ziren, nundikan zetozen, denetatikan. Eta horrekin eta erabat maiteminduta. Maiteminduta baita ere lan egiteko era, zenolako bizioa baita ere, poketzan bakarrikan, ez dakit, nik uste oso nazioarteko bizioa baduela orokorrean dantza garaikideak, eta kasu honetan dantzazek betidanikan izan du alako Euskal Herria edo lurraldea edo hartuta, baina erabateko ez dakit naturaltasunez. Ez dakit eta hemenguak edo ara, naturaltasunez edo murgiltzen gara alako lurralde honetan, eta naturaltasunez edo bizi gara denok elkarrekin, hementxe dakagun alako ondare horrekin dantza azken finean. Aipatu, agian gure entzule askok ez dute jakingo zer den zehazki dantzaz, konpainia guk askotan agendan, aipatu izan dugu orain, basotik itsasora lan horrekin adibidez emanaldi asko izaten ari zarete, oker ez banago asteburu honetan ere badago bestat, aipatzen dugu dantzaz konpainia, baina zure ahotan, ziur aski ez, egokiagoa izango da. Zer da zehazki dantzaz, gazteak aipatu dituzu, askotan gazte hauei lehen aukera profesionala ematen die dantzazek, eskola ere oso potentea da azkenean ez, baina nola definituko zuenukezuk konpainia bera? Beti denbora behar dute, definitzeko, porque nola beti, dantza zer da, emaitazu behintzat 5 minutu edo definitzeko eta esango izut, bai. Baina egia da, nolabait ere da, dantzaz gure izena da, dantza garatzeko elkartea. Horixe da, hain zuzen ere, gure misioa dantza garatzea da, sektorea bera garatzea ere, eta nolabait ere alde batetikan, enplegua edo ematen dugu, beraz, dantzari gazteak etortzen dira gure gana, eta lan kontratua ematen diego. Ez du esan nahi gu eskolarikan ezkara lako akademia edo baizik eta ja enpresa bat gara eta enpresa honetan aritzen dira. Baina lehengo pausua da alako lan mundu horretan. Azken finean gara topagune bat, dun hor interpreteak, dantzariak daude, gehi koreografoak, teknikariak, musikaegileak, ez dakitzer gure batzuetan laborategian ibiltzeko, hau da ikerketak edo saiakeretan edo ibiltzeko, baina beste batzutan ekoizpenak itzen dituko eta ekoizpen horiek biran ateratzen dugu. Gure zarea bastante zabala da eta mundu osoan zehar dakagu hori zabalduta eta batzuetan mugitzen gara baita ere biran, nun nahi, Europan eta zea. Baina oso garrantzitsua da, azken finean, profesional pilo bat edo izan daitezkeen mentze, baina ez badago publikorikan eta komunitatearekin ez bagara harremantzen, akabo, bai. Eta hori da gure bigarren lana, eta nik uste kasi lehena dela, hau da, komunitatearekin edo harremantzia, dantza garaikidea, edo dantza osotasunean, baina batez be garaikidean, edo orain honetan egiten dan dantza, komunitatearekin harremantzeko. Alde batetikan eskolak edo ikastetzekin edo aritzea, baina komunitatearekin baita ere orokorrean edo harremantzeko. Hori dana, uztartzen dugu, dantzaz horretan,
Eta, bueno, pues horretan aritzen gara, bai, normalmente. Aipatu duzu oraintxe ze garrantzitsua den ikuslegoarekin, sentsibilizazio lan hori, bitartekaritza lan hori, askotan entseguak ikusteko aukera ere ematen duzue, edota prozesuan dauden lanak, ez da, horrelakoa nik Tabakaleran adibidez noizbait ikusi ditut, nolakoa izaten da gazte hoiekin lana ikustera joaten direnean edo institutora joaten zaretenean, batzuetan beraiekin ere dantza sortzen duzu edo sormen prozesu bat ere abiatzen duzu, ez da? Bai, nik uste dantza oso naturala dela. Hau da, gure gorputzean dakagula ja sartuta. Eta hitz egin edo zein gauza egin baino lehen ja dantzatzen dugula. Orduan, lehengo lenguaia, pues azken finean gorputz lenguaia dela eta hori erabiltzen dugu. Gaina ez dakit nini tiki bati edo jartzen baldin badiozu alako musika bat edo, gaina ritmoa baldin badu alako musikak, pues hasiko da mugitzen. Eta ez dakit zergatikan, eta ez dakit zer, baina hasten gehan mugitzen, bai, alako zeren eragina, eta batzutan baita ere musikari gabe. Azken finean batzutan baita ere dantza garaikidean eta musikari gabe, eta soinuri gabe egiten dugu mugimendua, eta ez du zerikusirik horrekin. Eta batzutan nola nahitzen dugu, bai, pues hasten gara mugitzen, edo ez dakit zer, edo alako gauzak. Bueno, hori da gure baitan da kontzerbait. Beraz, gero gure gizarteratze prozesu horretan edo ez dakit alako como que galtzen dugu gure gorputzarekiko ez dakit nola esan, propiozepzion, harremana dena delakua, eta baita ere espazioarekin eta beste gorputzekiko hori. Zergatikan, azken finean gure gizartea olako definizioa edo duelako, bai. Baina, ala eta guztiz ere, martxan jartzen dugun, edo zein gauza martxan jartzen dugunean, alako magia edo sortzen da, eta batez ere egiterakoan, zailtasun guztiak edo nola baitere pasata, hasten gara mugitzen. Eta mugitzen garenean esate dugu, jode, hau ongi dau, eta gainera jode, eta balio du, ez dakit honetarako, eta ez dakit zertarako, eta besterako, eta bai. Gertatzen dena da, nik uste bertan dagola, baina normalian ez dugu ere ikusi ere egin nahi, bai? Baina ja nolabait ere aurrean jartzen duzunean, bai eskoletan, bai komunidadean, taldeekin, ez dakit zer, halako gozamena edo zabaltzen dela eta disfrutatu egiten dugula. Eta ni neuk ere, ni dantzaria naizela ez da koreografoa ere, nire zailtasun ikaragarriak ditut baita ere, nire gorputza eta mugimenduarekin, bai? Nire hezkuntza edo guztian zehar eta nire gizarteratze prozesu guztian zehar eta hori galdu dudalako. Karo, hori nire lehenengo eskutikan edo oso ongi dakit ze gertatzen da. Orduan nola baita ere, empatia hori badakat eta baita ere transmititzerakoan badakatalako hori bai. Eta gero publikoa izateko, batzutan esaten dugu, hori dantza, garaikidea, gitzak edo batzen baldin baditugu, como que ya kriston da. Baina noin adibidez, aipatu duzu basotik itsasora 2.0 eta guain Nafarroan eta ibili gehala, eta, karo, hor formatu berezi bat jarri dugu martxan, bai? Hasten gara dokumental txikitxo bat ikusten, horrekin ja testuinguruan edo jartzen zaitugu, testuinguru ez bakarrikan mentala, baizik eta fizikoa, eta gero etortzen dira dantzariak, eta orduan hasten da koreografia. Eta, karo, nolabait ere halako horiek edo ja, gainditu egin ditugu, publikoak beste du, beste jarrera du horren aurrean, eta disfrutatzeko erabat prest dago, eta ateratzen dira benetan, edo malkotan, edo behintzat ikututa. Baita ere gaia, olakoa delako, eta refuxiatuak eta memoria historikoa, eta baina bai, nik uste, behar dugula alako muleta bat, alako euskarri bat edo dantzarekin edo harremantzeko, baina lortuzkeo, nolabait ere gero errepikatu nahi dugu, zakitze, Uste dut zure erantzun duzula, datorren galdera, baina joan den astean gonbidatu izan genuen Gorka Ganso, klauna da bera, eta galdera bat utzi du zuretzat, erantzun duzuna, baina agian garbi ere berriz erolatxak erantzun dezakeguna. Ea ba, nun daukagun...
Kaixo, Fernando, hemen nire galdera. Dantzarien kasuan, bada une bat gorputzak nahikoa dela esaten duena, edo jarraitu daiteke dantzan adin mugarik gabe? Ze galdera ona, B, argi eta garbi B aukera hartuko nuke. Ez du adinekan eta gainera oso ongi ikusten da. Errenterin eitzen dute orain igandeak dantzan edo algo egitasmo bat, nor badagola jendia eta como que saloiko dantzak edo egitzen direla, eta ez dakit zer, eta super zea dagoela. Ez dut uste, eta dantzari profesionalentzako nik uste ez dagoela ez da mugarik ere. Eta, karo, mugimenduak ezberdinak izanen dira, baina halako, ez dakit, 50 urteko dantzari bat edo eskenatokian kokatzen baldin bada, kokatzearekin wow, hori kristona da, bai? Nola horren jakinduria, horren eskarmentua, horren ez dakit zer, batzuetan bakarrikan eskenatokian ibiltzen jakitea, ikaragarria da. Gure dantzarintzako batzuetan hori da zaien, bai? Eta pausu ez dakit ikaragarriak egin ditzazkete, baina gero ibili, bakarrikan egon, bakarrikan zea hori, wow, hori oso zaila da. Eta normalian eta eskarmentu duen, bai dantzariak edo aktoreak edo dena delakuak edo, egin dezake. Begira, justu duela gutxinik Tabakaleran ikusi nuen zuen obra bat, ez da gero kalera aterako den horietako bat, uste du LED Silhouette konpainiarekin landutako lan bat zela, eta justu hor dantzariak oinez ateratzen ziren, eta gero dantzarietako batekin hitz egin nuen, eta denbora desiente pasatzen zuen oinez, eta esaten zuten beraiek ere, da, gehien kostatzen zaidan, eta begira da nola mantendu hor, natural edo ez, baina ze zaila den batzutan, horra atera, eta ibili, barkatu nola ibili, ez? Bai, askotan hori. Eta aipatu duzulen dantzariek, uste dut ikasten dutela gainera zuenean denetarik, ezta? Bai interprete gisa, dantzari gisa, baina bai jantzitegiaren inguruan, nola izan daiteken gero sortzea beraien lan bat, dituen arlo guzti horiek kontuan hartuta, eta horretarako ere koreografo ezberdinak ekartzen dituzue, proiektu ezberdinak adibidez aipatu dut orain LED Silhouette, Gil Jaruxekin ere aritu zarete dantzan, leku ezberdinetako artistak, nola izaten da koreografo horiek ekartzea, nola erabakitzen da, momentuka izaten da pixka bat nola egiten duzue hori guztia? Modu superorganikoan egiten dugu. Adibidez aurten izan ditugu. Hainbat gonbidapen ezberdinak ditugu. Alde batetik izan daiteke, LED Silhouettekin egin genuena, hori sartzen da halako proiektu edo sare baten barruan. Hau da, Euro eskualde honetako koreografoak gonbidatzen ditugu atalak proiektuan, eta horretan batez ere laborategiak, hau da, ikerketa, mugimenduaren ikerketa edo sorkuntzaren ikerketa, sorkuntza koreografikoaren ikerketan edo aritzen dira. Horretarako 2 asteak dituzte, eta gero hori ez da ekoizpen bat izango, baizik eta prozesua berez, bakarrikan interpreteak izatearekin batzuetan sortzailentzako eta koreografontzako hori oso tresna eta altxorra bada, porque normalian ez dakate alako posibilitatea edo interpreteekin aritzeko, eta normalian haien gorputzekin, haien ezakitzer, holan, como Juan Palomismo badagoela bastante. Orduan, batzuetan interpreteak izatearena, hori oso baliabide ona dela, batez de ikerketan aritzeko. Hori da bata. Eta horretan adibidez, aurten gonbidatu ditugu 1, 2, 3, 4 edo 6 koreografo hemengoak, hau da, Euskal Herriko dena delakoak, Holanda azken finean, bai, naiz eta Euro eskualdea edo esan. Bigarrena da, ekoizpenak egiteko, eta horretan beste 6 etorri dire. Adibidez, badakagu konbenio bat Quebekekin, Quebekeko gobernuarekin, eta orduan Quebeketikan etortzen dire hortikan koreografoak, eta guk bidaltzen dugu hemengo koreografoak. Momentu honetan adibidez, Montrealen dago Amaia Lizaran. Begira, hemen izan genuen. Eta konbenio horren baitan, azken finean, badago Amaia junda, eta oraintze ari da bertan lanian, bai, nik uste orain abenduan edo azaroaren bukaeran edo aurkeztuko dula bere lana, bere ekoizpena,
bertako dantzariekin. Kasu horretan da École de Danse Contemporaine de Montreal, eta orduan horretan ez dakit 20 dantzari edo ez dakit zenbat ditxun, eta orduan hortze, gainera, baliabide ikaragarriak dituzte, pues, ekoizpen handi bat edo egiteko. Gurera etorri zan, pasaden urtarrila martxo horra arteko, Montrealetikan edo beste koreografo bat, kasu honetan mexikarra zan, bai? Eta gurekin egin zuen pieza bat. Gero gonbidatu ditugu italiar bat Giovanni Insaudo, gero greziar bat Alexandros Statopoulos, gero holandar bat Sarada Sarita oain dela gutxi, eta oaintze ari gara beste italiar batekin, Paolo Mojovitzekin, eta hain zuzen ere datorren astian, datorren 23an, datorren ostegunean, errenterian, June apuntatu zure agendan, gaina erabat doainik aurkeztuko dugu ekoizpen berri hori. Ondo deitzen dana. Ondo, baina erdaraz, hau da ondo atzekin. Ze interesgarrian, Eri? Nolabait ere tartekatzen ditugu halako laborategiak ekoizpenekin. Oso supera beratza da, bai interpretentzako, baita guretako ere, porque ikasten dugu gauza pilo bat edo egunero, eta baita etortzen diren koreografontzako. Eta azken finean da, sare gintza horretan edo, pues aritzea etengabe. Entzulek eta beste lamiek badakiten eri dantza egitea asko gustatzen zaidala, dantza ikustea ere bai, eta zuek ere ikusi izan zaituz eta askotan, eta holakoak entzuten esatet, gazteagoa banintze, baina dantzatzen sartuko nintzateke. Bueno, sartu esaiatu. Ez alde hortan adina... Ez nik dantzatzen jarraituko dute, atzo bertan dantzan izan nintzen, bai, noski, ez, horri ez diot, uko sekula egingo. Zezuk esan duzu bezala, Fernando, ze onura eta bakoitzaren gorputza, eta zuk esan duzun adina, nire mugimendu aldatuko da, baina sentitzen dudana mugitzen aizenean, duela urte bete edo, gehiago izango da egian ikusi genuela bideo bat, emakume bat, Alzheimerra zuena, baino prima balerina izan dakoa zen, eta nola beltxargen entzuten zuenean nola eskuak mugitzen zitzaizkion, giharrak badutelako memoria. Memoria hori, noski, eta zoragarria da hori, Eta lehen aipatu duzu ikuslegoa, gazteak ere aipatu dituzu, eta duela urte batzuk abian jarri zenuten, eta niri ere hori asko gustatu zitzaidan, dantzapote. Ez dakit oraindik jarraitzen duzu, ni tabernaren batean egon nintzen, baina oraindik egiten jarraitzen duzue, noizean ben bai. Orain ezain beste, batzutan bai, hau da, denetatik egiten dugu nolabait ere dantza gizarteratzeko, bai? Bai. Baina, bai, orain dela urte batzutan, hementze Euskal Herrian dantzapote egiten genuen, beste lekuetan zan dantzas y tapas, edo beste dakitzer alako gauza, bai? Orduan zertzan, ezken finean ikusten betidanikan egiten zana, bai antzerki munduan, zirko munduan egiten zana, zuk nolabait ere emanaldi bat edo egitera, tokiko antzokira, eta egin baino lehen, aurreko egunean, iritikan mugitzen zara, nolabait ere hori iragatzeko. Zer egiten genuen, taberna ibiltzea, malako altavoz batekin, eta orduan, malako zati txikiak, dantza zati txikiak eto egiten genitxun sorpresan barkatu, tabernatan edo kaleetan edo ez dakitzer, eta horri deitzen genion dantza pote, garai batian, ez dakitzer, igual 2013an edo hasi ginen hori egitzen, Donostin egin genulako hementze estrenaldi bat, eta estrenaldia egin baino lehen, hasi ginen alako dantza pote. Hainbat programatzaile eta hainbat antzoki enteratu ziren, eta orduan egin nahi izan zuten, nik nahi dut baitare hori egitea, eta nik. Baina bakizu sekretatzen zen, azken pinean nahi zutela bakarrikan dantzapote eta ez emanaldia, eta orduan zen, baina hau zer gauza da, nola baitere gok. Eta, porque hori kriston arazoa da, bai. Antzokietan ez da inbeste programatzen dantza, edo behintzat ez nahi adina, edo behar adina ez da ere, eta orduan, kostatzen zaie pilo bat dantza programatzia, eta nola baitere, edo nola baite zan da, errazagoa da, nolabait ere kalera eramatea dantza, eta tabernatara, eta ez dakiz zer, horrez dago hainbeste, publikoaren gana joatzen zarelako, bai?
Baina, karo, publikoa erakartzea zure lekura dantza ikustera, hori zailagoa da, bai. Orduan, beste bueltak eman dizkiogu horri, batzuetan joaten gara eskoletara, adibidez, orain urtarrian estrenatuko dugu Las Palmas de Gran Canarian gure urrengo programa, halako Pérez Galdós antzoki superpolit batean, baina aste osoa pasatuko dugu bertan eskolekin lan egiten, eta hortako ikasleek edo egingo dute leno saio haiek koreografiatua, bai? Eta haiek sortutakoa. Gure piezetan oinarrituta edo inspiratuta, baina ez gure mugimenduak edo gure koreografiaz edo egiten, baizik eta haiek sortutako mugimenduak koreografiaz edo egindako saio bat. Eta gero ja guk aurkeztuko dugu guria, bai? Arituko gara baita ere komunitatearekin, ez dakitze, en fin, denetatik eginen dugu horretan, aber erakartzen dugun jendia horruntza. Ba, uste dut amaitzen joan behar dugula, ez dago, Judi, baina guk estreno hori hemen ematen duzuenean guk agendan horren berri emango dugu, ziur dantzazeko kideren bat ere, ekarriko dugula ona hitz egitera, baina batez ere eskerrik asko dantzaz ezagutzera emateagatik, eta uste dut dantzazen egiten duzuen lan hori guztia, ez da batez ere ikuslegoaren gana hurbiltzekoa edo jendearen zaletasun hori eta pizteko gogori, batez ere hori ere zederra den entzutea hor atzean dagoen hori guztia. Ze, haze lana egiten duzuen, Fernando? Bueno, baina super gustora, eta gainera behira gazteekin edo aritzearena egunero, nolabait ere energiaz edo betetzen zaitu, bai. Eta gu vampirizatu egiten ditugu gure dantzariak azken finean, eta haien energiaz edo jarraitzen dugu. Eta gero esatea baita ere, entzule guzti hori konbidatzea, bihar larun bata dela, Errenterian bertan, dantzaguneko lokalean, hau da niesen eraikin horretan, dantzagunea badagoela, egingo dugu dantza saio berezi bat. Dantza 10-takoa esaten dugu, eta orduan 10-takoa hartzen dugu, eta gero dantza. Ai, banik horretan beharrikan... Pues bai, eta ez da behar, ez dantzan aritzea, ez dakitzer, baizik eta dantzan arituko garela, mugituko gara, baina mugitu baino lehen zerbait hartu, bai, 10-tako txikitxo bat edo hartu, eta gero ja mugituko gara, eta horretan arituko gara. Eta hori denborarikan ez dakagu, hori, datorre, bihar, larun batean, 11-tan. 10-tako baino 11-tako izango da. Aurrera begira, hau gehiagotan egiteko asmoa duzu, Bai. Hau gainera, Flandriarekiko akordio batean horren baitan dago, última vez superkompainia ezaguna nazioartean eta zea, Bim Band de Keibus, haiek eta geu elkarrekin gabiltzan olabait ere hori dantza eta komunitatearekin harremantzeko eta zea, eta horren baitan dago, alako akordio horren baitan. Ba, diegongo gara eta ni ziur baten batera, eta igual June ekarriko dut, ezta? Etxean zaude. Ba, nire hankak ezakitze puntura ino dantzatu dezaketen. Mugitu dezakegu beste gorputzeko atal bat. Bueno, ikusiko dugu. Animatu, behintzat amaiketak ora. Hori da, begira. Gehiago konbentzitzen hau. Eskerrik asko, Fernando, gurekin kafe virtuala hartzagatik, eta, bueno, hitz egingo dugu berriro ziur, eta Oianaren berri izango duzu, zalantzarik gabe, atzetik edukiko duzu eta plan guztietara apuntatu nahian. Hoxe, seguro bat. Mila esker zuei, Eskerrik asko, Fernando. Polita izan dudalako. Mi esker. Agur, egur. Mi esker. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ostatu zar baten xokoetan denetatik ikusten hazia okeratu ahal izango banu xutia izan nintzen nere zaldia beklasekoa izatearen komplejurik bat eriz erdara traketxetan mintzatzearen ere
Egin duzu Durangon erosi beharrekoen zerrenda? Oraindik ez, Goiuri. Nik betiko zerbait badukat. Beti erosten dudana, baina besteak oraindik ez ditut egin. Arantzazuko kalendarioa? Ez. Bueno, hori agian baten bati ekarri beharko dio duena, ez. Hori izaten da, jendak edukitzen du urtero erosi behar du Arantzazuko Frantziskotarren kalendarioa. Nik agian lehengo lepotik burua diskoa entzuten ari garen hau erosiko dut, Nik erosia daukat. Dakizun ere kotxea betea dago. Badugula Durangoko azokako playlista dagoeneko. Egia. Bai, urtero Durangoko azokak playlist bat osatzen du, bertan aurkeztu edo salgai egongo diren euskarazko abestiekin. Aurtengoa 58. edizioa izango du Durangoko euskal liburu eta disko azokak, eta berrikuntza askorekin etorriko da. 70 disko aurkeztuko omen dira, eta haien kantu nagusietako batzuekin zerrenda osatu dute. Hala ere, kantu zerrenda handitu egingo da datozen asteetan Gerediaga Kulturelkarteak jakitera eman duenez. Badakizu, artista batzuk oraindik diskoa amaitzeko egongo dira. Ikasleak bezala izaten dago, dena azkeneko unera arte uzten. Gogoratu, abenduaren 6tik amarrera izango dela, beraz, oraindik abestiak idazten ari bazara, edo abestiak grabatzen ari bazara, artista gazte euskaldun, mesedez, bueno, edo ezain gazte, mesedez, listo, jarri pilak. Eta guk zerrenda kuskusiatu dugu eta abestitxo batzuk aukeratu ditugu, baina oraindik pixka bat itxaron beharko duzu, jakiteko lami hauek zer entzuten duten, izan ere goizeko 11etara goaz eta boletina ere entzun beharko dugu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11ak dira eta paso emango diogu naiz irratiko estudio zentraletara, bertan baitago Egoi Belategi, egunon Egoi. Egunon, bai, azken ordukoa kasikera baten, nazioartera begirakoa, lehenik eta behin esan behar, Gazatik berriki atera dituzten, 26 palestinar heldu direla Euskal Herrira, horixe bera bai ezatu duela Lakuako gobernuak. Azken egunetan, Espainiar pasaportea duten 10 lagun palestinar atera dituzte Gazako zerrendatik, hainbat astez Israelen bonbepean izan direnak. Tiraba gaur goizean bai ezatu dute Lakuatik, horietako 26 dagoeneko gurean direla Euskal Herrian, Jonan Fernandez Lakuako trantsizio sozialaren idazkari nagusia da. Eta esan behar dut, goizeko 6:30 26 lagun iritsi direla Euskadira eta hemen daude jadanik 4 familia unitate dira, sexuaren arabera 50%ean banatuta, 13 adingabe edo gazte dira eta beste 13 helduak dira. Ondo daude, oso nekatuta eta orain deskansatu egin behar dute. Zehaztu behar dugu, aipatutako 26 palestinarrak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara heldutakoak direla. Pentsatzekoa da baita ere, beste talde bat Nafarroara helduko dela, baina momentuz ez du hauen inguruko berririk eman foru gobernuak. Baita ere, biharko egunera begira esatea, larun bat honetan EH Bilduk Bilbon egingo duen mobilizazioan nazioarteko ordezkaritza zabala izango dela. Nazioa gara lelopean EH Bilduk biharko egunez Bilbon egingo duen mobilizazioak nazioartearen babes zabala jaso duelako, bertan izango dira herrialde katalanetako Esquerra Republicana CUP Kompromis Mesper Menorca eta Esquerra Republicana País Valencia, Galizako BNG, Asturiaseko Andetxa Astur, Palestinako FPLP, Palestina askatzeko Fronte Popularra, Mendebaldeko Saharako Fronte Polisarioa bertan izango da, Kurdistango KNK alderdia edota Irlandako Sinn Féin errepublikarra baitere. 3. urtez jarraian egingo du koalizio subiranistak mobilizazio nazionala, azaroaren 18 baitan, aurtengoan Lakasiatik abiatuko da arratsaldeko 5:00 eta aurrenekoz Zabalburu plazan amaitu
amaituko da aipatu martxa. Bestalde, Estatu Batuetan albisteak baita ere berriz ere esekuzioak heriotza zigorra ezarri zieten 2 preso esekutatu dituztelako Estatu Batuetan azken orduetan, zehazki Alabaman eta Texasen 1976an. Ezarri zenetik heriotza zigorra entzun ongi 1581 pertsona hil baitituzte Estatu Batuetan. Azken 2 hauei dagokienez aurrenekoa Alabamako Atmore espetxean hil dute Casey McWhorter 49 urtekoa eta injekzio hilgarri baten bidez hil dutena. 1983an 18 urte zituela bere lagun baten aita hiltzagatik kondenatu zuten heriotzera. Gainerakoan esan behar Alabamako esekuzioa baino minutu batzuk beranduago heriotzaren korridorean zegoen beste preso bat hil dutela David Santiago Renteria, 53 urtekoa. Honi ere, injekzioa jarri diote Huntsvilleko espetxean, Texaseko Justizia Kriminaleko Departamentuak jakinarazi duenez. Renteria duela 23 urtetik zegoen preso, 2001ko azaroaren 18an, El Paso hiriko merkataritza gune handi batean 5 urteko haur bat baitu eta ondoren hiltzagatik epaitu eta heriotzera zigortu zuten. Esan bezala, gaur goizaldean hil dutela gizon hau, Texaseko estatuan. Goizeko 11:03 minutu agur esan baino lehen errepidetara bistadizua betiko lez, eta esan behar, lasai ditugula Euskal Errepideak tenore honetan, trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz, konexioa, bigarren kafeari itzuliko diogu, eta guraldetik esatea, eguerdiko 12etan buelten izango garela, informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi, guk jarraitu egingo dugu dantzan eta kantuan, eta Spidermanderrek esan digu, aurten lehen aldiz joango naiz Durangoko azokara. Bueno, ez du esan Durangoko azokara, baina pentsatzen dut Durangoko azokara esan nahi duela. Spidermander, antxi izango gaituzu, torri beharko duzu kaso egitera, kaixo esatera, eta hien eskatuko dizugu ea zure erosketen, youtuberrek nola esaten dute? Unboxinga, hori da, unboxinga egitera etorri beharko duzu. Ze guri gustatzen zaigu kuskusatzea jendeak zer erosten duen, edo zer ez duen erosten, zer agortu den, zeinei eskatu diozun sinatzeko diskoa, horrelako gauzak. Ez alda gauza ikaragarria, gure erregela. Aipatzen ari ginen bezala, Durangoko azokak argitaratu du dagoeneko aurtengo 58. edizioko playlista, bertan abesti asko ditugu, gehiegitxo, horrela denak jarraian entzuteko, baina guk kuskusiatu eta batzuk aukeratu ditugu. Ni hemen ibili naiz kuskusiatzen, nola abertzertzegoen, eta bakizue nik ze abesti aukeratu den. Ui, nene. Kainakai eta Albina Estardasten goizera arte. Epa! Bakizue brilli eta tulitulia gustatzen zait, eta, bueno, abestia hau Albinak esango nuken bezala, fantasia ba. Urrunean zaude gira, sentitzen da zure ezira, gokoak falta badira, elkarri borbeduta tira, dantzan hasi, zegi azeite zorrun donean, baina ez egin ilusioei, zu bezalako azkonde, baby, hain zaila naiz ni, dantzatzen erotu zaitut, gogoak jotzazin zaude, demora gutzi daukagu, zurea naiz goizera arte, goizera arte. Azkar pasa dira ordua, gure begirada da sua, mesedez emaia pausua, idago nirekin nahi duzu, baina ez bazatoz agur baiti, sorry baby, lehenengo ni, eta gero nire lagunak beti, hori noski, nire ez eduki demora galtzen. Aizu, Ander, barrerik ez, serioari ginen, zure unboxinga nahi dugu. Asi hau sartzen, zibakarro da zegin gaizki, maitasuna beti geure buruari.
Bueno, jena esan duzuzuk, aralarko dama entzuten duzulako goizean, etxean izputuan dantza egiteko, baina goizera arte, kainakai eta Albina Stardust, hau... Izugarria. Izugarria da dantza egiteko. Nik ja irudikatzen dut nere burua goizeko ordu txikitan taberna zulo batean dantzan. Irudikatu dute, bai. Baina bentan fantasia dena da irudikatzea kainakai eta Albina Stardust holtza baten gainean ikusteko beraien outfitak. Bai, eta ze fantasia hau Durangoko azokan entzutea, pasioan jendea dantzan jarriko balitz. Eta zerrenda honetako abestiak hola kontzertu batean jarraian bata bestearen atzetik? Bueno. Bai. Bale, June asko gustatu zait zure aukerak eta hoian azuaritu zara kuxkuxatzen? Bai. Begira, atzo flamenkoaren mundu eguna izan zen. Bai? Eta nik, hortxe gogoa pixkat piztu zitzaiden eta txaloa jo nahi ditut. Inbidia mantzen idaten eta. Bai, orduan aukeratu dut Julen Alonsoren Norbera Garena abestia. Musikariak kasu honetan askatasunari, arrotasunari eta norberekiko maitasunari eskaini dio kantua. Eta dana herriaino izan du bidelagun. Julenekin hitz egiteko aukera izan genuen eta kontatu zigun berarentzat garrantzitsua zela oraindik zentzu askotan tabua den gai bat azaleraztea. Zoriontasuna bi Espainien arteko dantzan, plazera parretan igerian, nor jarri beharrote dizalantzan, aguna ote dan, maitatu askez pentsa enbeste, buruak bihotzak behar duegan, zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen Norbera Garena. Egia esan unkitu eginen bideoklipeko iruzkinak irakurri genituenean Julen Alonsorekin musikak salbatuko gaitu zioen talde batek. Eta egia da, abesti batek lagundu gaitzakelako gure beldurrak uxatzen eta izan daitekelako libre sentitzeko bultzada. Arrotasunez Dios nik ez dut nahi normala izan, sentitu askiez pentsa enbeste, buruak bihotzak behar duegan, zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen Norbera Garena, dantzatu askiez pentsa enbeste. Gainera, Julen Alonsok liburu bat izango du salgai Durangoko azokan. Sugarretatik izena du, eta, lehenengo txispatik orain arteko bidean bizi izan ditudan esperientzia, anekdota, borroka eta abar kontatzen dituen liburua dela azaldu du. Bertan 14 kanturen partiturak bildu ditu. Zerua beltze, ni geldi, ez itzali, esan ilargiari. Zerua beltze, zu geldi, ez zaitez joan, egon zaitez geldi. Gainera uste dut, entzun dio dela Julen Alonsori esanez, soilik Durangoko azokan egongo dela sugarretik liburua eskuragarri, beraz, badakizu aprobetxatu egin beharko duzu, gerora, uste dudalako, egunean ezin dizut esan, baina uste dut hori entzun dio dela, eta beraz, aukera bakarra izango dugula liburu eskuratzeko. Eta pentsatzen ari nintzen, uste dut, Julen Alonsoren estanetik ez dela oso urruti ibiliko urrengo kantaren protagonista, Ze esan ezin taldeak oraindik kantua kaleratu zuen duela gutxi, eta hau ere sartu dute playlistean tira kantua eta bideoklipa argitaratu zuten, ze bertan Janire Arantzabea agertzen da, eta Xabin Fernandez ere agertzen da, ikusi duzu bideoklipa? Bai,
Nik oraindik ez ikusteko daukat YouTubek gordetzeko ematen dizun aukeran gordeta. Oraindik ikusteko. Ba, gaur, etxeko lana. Badakizu zure lagun batek zuzendu duela, ezta? Bai, noski. Laguna dela esan daiteke edo etxaiak zaretze? Bueno, ez dakit egia esan. Bideoklipa ez badago oraindik ikusi. Berak hitz egin dezala. Bale, gero galdetuko diogu. Bai, berak hitz egin dezala. Ea lagunak edo etxaiak garen. Imanol G. Gurutxagari ea etxaiak edo lagunak diren, eta ea zer iruditzen zaion, Junek oraindik bideoa ikusi. Eta ea zer entzuten ari den orain, ze orain bigarren kafea entzuten egon beharko luke, eta aurpegian ez da hola ezer aldatu, esak ez da entzuten ari. Entzuten ari da, esate dizuen. Bueno, agian, konfiantzazko boto bat emango digu, eta agian oraindik entzuten ari da. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen, ta orain hemen isilune hau zaintzen, ta orain hemen isilune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Oiana, June, gogoan duzu eguneren bat, zeinetan hautsi egin zineten? Buf, bai. Eta bestia entzutean etortzen zaizu burura? Bai. Fiskat bai. Horregatik ni haserrenago Janirerekin. Horrelako kantuak ezin dira egin, hau da terrorismo emozionala. Enuen jakin hobeto egiten, enuen jakin hobeto egiten, zuri kantatu nahi nizun, kontatzeko hauskortasunak hartu ninduela, denbora gehiegi zen, ta dena ez ezaguna zen, ta nigana itzuli nahi nuen, ta hortik atera nahi nuen, ta orain hemen isilune hau zaintzen, ta orain hemen isilune hau zaintzen, enuen jakin hobeto. Baina Janirek atzo gauean argitaratu zen beste abesti bat. Besterik ez izenekoa, Abi taldearekin. Abi taldeko Jerai taldekide izan zuen Janirek esan ezin taldean, eta ziur naiz unkigarria izan dela beraientzat elkarrekin abesti bat egitea. Ba, ostegun gauak askorako ematen du, 12etan, puntu-puntuan, Izarok bere azken aurrerapen kanta kaleratu baitu. Bueno, uste dugu puntu-puntuan izan dela, zegu lo geunden, ordu horretan. Bai, bai. Ni, baita ni ere. Bueno, baina bai, 12etan izan zen puntu-puntuan, Bale, sinisten dugu. Iparraldera da bere izena. Horrela dagoeneko baditugu 0 de enero lan berriko 3 kanta. Eta ikusi dugu dagoeneko bai estilo aldaketa egon dela. Ba, agian oraindik ez duzu entzun, goizeko 11ak direlako, eta 12etan argitaratu delako, beraz, gozatu Izaroren Iparraldera abestiarekin. Tokatu denaren gainean, urteak aurrerantza doazte, ez dakit joan nahi dudan norabide berean. Urtaro egunak igaro, aspaldi ez dakitze argi den sartzen iluntzen. Emaidazu eskuet etorri Iparraldera, arima
Eraman azazuzuk orain. Karamelo goxuak, galdetzen digute txatean. Harrapatu gaituzte. Ez dira karameloak. Ez dira karameloak. Baina badute bere historia, Hombre. Kontatuko bagenu. Bueno, baina goxua daude, bai edo ez? Oso. Bai. Oso ondo. Oh, beto. Nola? Diote, bai, hemen hauek lotxagabeak dira eta iparraldera entzuten ari garen bitartean, jan eta jan ari dira. Edo zein lekutan nintzake, berteko bertan jaio banintz, ta ikusi nahi ditut guztiak, sentitzeko nire bertsioan hitz. Zatoz iparraldera, gordako dizut etxe bat. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Itxaso eta kolatuak sentitu ditu txalupaza. Ordu ona dela jateko, 11:00 iteko ordu ona dela esaten digute hemen txatean, baina badakizu zertarako den ordu oso ona. Ostiral bateko 11:20. Zer para egiten duzen? Lotura egitea, bai. Bai, egia da, goizeko ostiral bateko 11:20 hasi bertzara pentsatzen asteburuan zer egin behar duzun. Jakina. Ez balin badaukazu erabakita, erabakitzeko unea da. Eta jakiteko nora joan, zer egin, zer ikusi, zer entzun, eta zer egin gozatu, Oian Amaritorenak agenda prestatu dugu. Goiuri, lotura hau harrapatu dut, ziztu biztuean, ez da kontatu zean. Aurrekoan hortxe ibilnez, baina hau. Nola, ez dakik konturatu zean, barre egin dezu, aipamena egin diozu, lotura, bai, intuizio asko ez genuen behar konturatzeko Oiana lotura harrapatu duzula. Bueno, ba, gaurkoan, oraingoan, bai, aurrekoa igual ez da inbeste, baina bai, hau bai. Eta ingoizut agenda, gaurko. Dizuet. Karo, batzuetan enaiz konturatzen, eta hori gertatu zait, goxokiekin enaizela konturatzen, bestaldean jendea begira dagoela. Hoxe, baina, bueno, ja, serio jarriko gara. Vale. Gaur bertan, emanaldi bat ikusteko aukera daukagu. Kortxoaren dilema aste hontan tartean antzerkitaldeak estrenatu du, 15 eta 16an estrenatu zuten, baina asteburua hemen daukagu, eta igorren ikusteko aukera izango dugu gaur. Lasarte aretoan arratsaldeko 8etan, bihar Eibarren 7etan izango dira, eta igandean Errenderin Niesenen 7etan. Estreinalia egin eta topera dabiltzauek. Kasu honetan berriz ere Patxo Telleria eta Mikel Martinez arituko dira oholtza gainean, eta bi aktoreen arteko thriller politiko bat da. Bat, 70 urteko irakasle bat izango da, radioterapia egiteko aukera dauka bere gaixotasunari aurre egiteko, baina horretarako erabili behar duen makina edo makina berri bat atera da, eta makina hori doantzan eman du oso aberatsa den pertsona batek. Eta orduan, hor moralaren inguruan zalantzak eta horrelakoak planteatuko dira, eta horrez gain bere ikasle izandako norbait ere sartuko da,
erabaki hartzera doan momentuan, eta hor ikusiko dugu ze sortzen den beraien artean. Ikusi beharkoa. Bihotzatik txikiak dauzkat itxaslabari juret ozeano azpian. Eta ze gehiago daukagu ostiralerako? Ba, hondamendia. Ikusteko aukera izango dugu, hiriburuko La Perle gelan. Ez dakit ikusi duzun 8:30 izango da gaur. Laster egongo dira Tolosan, eta zainago, ea noiz iristen diren, eta bertan ikusteko. Bertatik bertara, etxean. Oso ondo, earki. Eta larunbatean ere, Hortzaizen arituko dira etxaleko 8:00. Sesberdinak lana ere, Ermuako antzokian izango da 8:30, uste dut Miren Arrietarekin honetan. Telmo Irureta eta Miren Arrieta. Kanpora sartzen, Xabin lehen aipatu dugu, esan ezinen bideoklipean, oraindiken bideoklipean, eta kanpora sartzen lan hau, bere bizitzako momentu batetik aurrera bizitako esperientzia hori kontatzen duena, Aretxabaletako Zaraia aretoan arratsaleko 8:00. Mira adi, Eulalia Baitu Andrebegietan emakume honen historia ere badabil, Euskal Herriko txokoetatik barna, eta Bergarara iritsiko da gaur, seminarixora, arratsaleko 8:00. Komedia pixka bat izango dugu, azaroan Moherri komedi, Jon Plazaola, Jon Txiki eta Kike Biguri hor joku bat egin dute Moherri horretan, Novemberrekin ere ez dakit bibotearekin ikusi ditunik beraiek, Lazkaoko Areria kulturgunean izango dira 8:00 eta ziur barre egiteko aukera emango duela. Goierrin bertan, Jon Plazaola etxean. Hoixe, aurreko asteburun Donostian izan zen, ostira larunbat eta igandean bete eta lepo beteta, eta hontan, Lazkaon. Eta dantza ikuskizun proposamen bat, Shine, Victoria Eugenian duela 2 aste estrenatu zen La Sala konpainiaren azkena lana, gaur non eta etxetik etxera, hementxe, Leidorren, Tolosan, arratsaldeko 7:00. Bai, ostiraleko azkeneko rondia, baina, kamarera, larun baterako ze plan? Bai, larun baterako besteen kalea. Urruñako itxasmendi gelan arratsaleko 4:00 izango dugu, denentzako ikuskizuna da, adin guztietako pertsonentzat, eta kalean topatu duten liburu batengatik burrukan edo gudu bat sortuko dute bi protagonistek. Eta, pentsatzen dut, hau isladatuko dela, egunerokotasunera, bertan bizi ditugun gudu hoiekin edo. Sexberdinak ere larumatean Intxaurrondon Donostian izango da, kulturretxean 7:00. Ez dago aitzakiarik sexberdinak ez ikusteko, Ez, egia esan... Atzera eta aurrera ibiltzen dira, eta... Bai. Eta oso proposamen berezia da, Max sari bat irabazi zuen ekoizpen onenaren Max saria, berezia da eta gomendagarria hori ikustea. Denak diren bezala, azkenean denetarik ikusi behar delako, Kopaz kopa, Astigarrako Herriberan 7:00 eskiniko dute eta okerrez banago birako azken emanaldia da, hori iruditu zitzaidan irakurtzea. Akziones sencillas, hori dantza emanaldi bat da, Barakaldoko antzokian atxaldeko 8:00 izango dena, eta Jesus Rubio Gamo da lan honen koreografoa, eta koreografo hau oso ezaguna eta oso famatua da, eta interesgarria bera ere, olako dantza munduan normalean kanpotik etortzen dira lan asko, eta interesgarria da ere beste leku batzuetan egiten dena ikustea. Eta dantzaren inguruko hausnarketa egingo du. Taipatu dugu ostiralean La Sala konpainia Shine lanarekin hemen Tolosan egongo dela, eta larun batean berriz beraien aurreko lanarekin egongo dira. La Sala 10 urte izena duena. Eta berri zen egongo dira 7:00. Kasu honetan 10 urte hauetako pieza ezberdinen zatitxoak eskainiko dituzte. Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Baina baditugu proposamen gehiago. Bai, iganderako aipatutako ez gain, Toto, emanaldia Asier Hernández eta Miren Gogenola aktore lanetan dituztena, Literaktun ospatzen ari da 13:00, literatura edo hitzen jaialdi hau Donostian, eta Literaktun saio hauen barnean Lugaretzen eskainiko dute 7:00. Eta horrez gain aipatu adibidez Labo jaialdia, 5. Labo jaialdia, atzo hasi zela Donostian,
Eta igandera arte, ekintza asko programatu dituztela, hitzaldiak ere badaude, dantza eskolak ere igande goizean adibidez, eta denetarik ikus daiteke antzerkia, zirkua, dantza, eta hauetako asko kalean edo eskiniko dira, doakoak dira, Tabakalera inguru horretan, eta beste hainbat lekutan, eta beste batzu berriz ordainpekoak izango dira. Beraz hortxe ere, jaialdi berezi bat, eta 5. urtez ospatzen ari dena. Indiokerrek dio, Borderlineen ere, asteburuan kriston gauza pia daude, eskerrik asko, Indioker, Borderline deitu behar nizu markatu. Eskerrik, begiratuko dugu, eta kuskuxatuko dugu, eta aukeratuko dugu. Ea, asteburuan zer egingo dugun, egia esan horrelako plan mordoarekin zaiena hori izaten da, aukeratzea azkenean zer egin. Emaiozu 2. aukera bat egunari. Naiz irratian, 2. kafea. Naiz gauza asko ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi dut kontuan, ez daki nola. Abestiak dioen bezala, festarik festa lanean aritzen dira gauero, eta festarik festa horri bili dira udarako gau luze bakoitzero, izarri eskorrak zeruan eta plazak sarri-sarritan topera beteta. Aldapa gora eta behera aritu dira urtetan, lokaleko lehiotik ikusitu gentsaiatzen, eta 4:05 gorde jota bete dituzte gaztetxeak, plazak eta kalekantoiak. Hautsi dituzte gure kaiolak, isil-isilik zeuden herriak jarri dituzte potxingoetan saltoka, eta bar. Hauekin eta beste milaka abesti zatirekin deskribatu nintzake beraien kontzertuetan entzun ditzakegun abesti zatiekin. Laiotz taldeak kontzertua duela entzuten denero, ziurra da jendetza hariko dela haiekin batera dantzan, eta ziurra da gaur egun itsaso trekuren ahotsean entzuten diren letrak eszenatoki azpian dauden askok abestuko dituztela. Maitasuna peneta. Komplikazio hainitz bada gurekin, bizitza honi ezin diogu aldegin, nere aukera ez bazaizu atsegin, gure artekoa beharko da desegin. Pasaden astean ordea behelainozko egun batez, atera ziren portutik eta itsasoko olatuetan eskutitzak bezala joan dira Euskal Herritik kanpora. Argentinara joan ziren zehazki, bertan Euskararen astea ospatzen zela eta kontzertu batzuk eman eta giroaz gozatzera. Bizipetan nolakoa izan den kontatzera etorri da gaur gurera, itsaso treku galarraga, eta, egunon, itsaso. Kaixo, egunon. Suposatzen dut, esan dut, portutik atera zinetela eta itsasoan zehar ez zinetela itsasoz joango, ez da? Ez. Hegazkinez joan ginen, gainea bastante hegazkin hartuta, 3 hegazkin hartu behar izan genituen iristeko, eta, gainea azkeneko hegazkina Argentinan barrena izan zen, eta bastante kaotiko. Hori galdetu nahi nizuen nik. Pixka bat nolakoa izan den bidaia ara iritsi arte, ze suposatzen dut instrumentuak ere zuekin eraman beharko zenituzketela. Gure kasuan trikitixak bai eraman behar izan genitula gainean, baino adibidez bateria, bajua, gitarra eta bar, anutzi zizkiguten, hasi que... Behintzat errestasunak. Bai, eskerrak, bestela bateria eman barra izan hegazkinen, abertzi genuen. Eta, pixkat hasierara joanez, nolatan joan zineten Argentinara, edo nolakoa izan zen albiste hori jasotzeko lehenengo momentua? Hoi kasualitatea izan zen.
Lehengo urteko udaran jo genitun pare bat kontzertu Donostin, aste nagusian, da Hernanin, oso kontzertu potenteak dira, jende asko jutea, eta kasualidadez, han zeuden Nekotxeako Eusko Aste Kulturala organizatzen zuten mutil batzuk, eta ikusi ziguten, eta ikiarri gustatu zitzaioten egin genuena, eta aukeratu ziguten gu joateko beraien festara jotzea. Eta hasieratik izan zen baiezkoa buruan zenutena? Goatzen naiz, afaltzen geundela, eta azkenean pixkat kontua iramaten duna bateri jolea izan da beti, eta komentatu zigun, aizue, urrengo urten Argentina naizue jun? Bueno, erantzunatana izan zen, zuzenean bai. Hasi oporrak hartzen eta hasi antolatzen, ze Argentina dagoaz. Eta, pixkanaka data gerturatzen ari zela, suposatzen dut agian, ensaioak pixka bat serioagoak izango zirela, edo agian urduritasunak nabariagoak izango zirela? Guri pasazitzaigun, ez genula sinisten Argentinara jun bar genunik. Osa, zen bagenekin jungo ginala, baina ez ginen konstiente. Eta goatzen naiz, hegazkinean izan genuen elkarrizketa bat, esaten genula, hegazkinean gaude, itxasoa kruzatuko dugu, baina area iritsi arte, baindikan ez dira konstiente, han joko deula. Ni beti izaten naiz bidaiekin pixka bat pesimista zentzu hortan erabakitzen dugu. Ez dakit nora joango garen eta esaten dut, bai, erabaki dugu, baina ez du sinisten han egongo naizenik. Erosten ditut, ez? Zegit, autobuseko, treneko, hegazkineko bileteak dena dela, eta esaten dut, baina zerbait gertatu daiteke, beti oraindik hilabeteak falta dira. Hegazkinean eseritan nago eta esaten dut. Bueno, oraindik jakizu agian iritsi eta ez didate utziko herrialdean sartzen, beti kostatzen zait onartzea. Baietz. Banoa. Eta pentsa Argentina denean. Bai, ni hortara ni joan gainera, esan dezu lehen, azken hegazkina izan zela pixkat kaotikoa zuentzat, jakin zenuten benetan iritsiko zinetela? Momentu batzutan dudak izan genitun. Zan hegazkin bat oso txikia, Argentinako oso motza zan bidaia, baino goatzen naiz, igo ginala hegazkinea, ja iristeko kriston gogoak, osea, 24 ordu baino gehiago, genera matzan bidaiatzen, eta igotzen gara hegazkinea, eta ikuste dugu urrutira tormenta bat bezala, eta esate dugu, zer da hori? Eta ikuste dugu hegazkinea asteala iotzen, eta bapatean astea hegazkinea muitzen baino esagerau. Eta hasi zan jendia botaka, nire ondokoa errezatzen, heltzen, ni negarrez, izan duzan hegazkin bat, zaze galdia, ez? Bai. Orduan benetan gogoak lurra hartzeko eukiko zen izuzenak. Nola izan zen lehenengo kontaktu Argentinan bertan? Bitu, hegazkinak lurra hartu zunean, etorri zitzaizkigun bi antolatzaile gure bila, zegu jetxi ginen Mar de Platan, baino berez jaialdian Nekotxean zan. Eta gutxi gora bera ordu terdiko bidaia zegon kotxez. Eta etorri zian gure bila, eta ikusi ziguten gure aurpegiak, eta esan ziguten, pero ¿qué os pasa? Eta hegazkinaena kontatzen, surrealista total. Eta gero ja, area iritsi ginenean, gogoan dut esan zigutela, orain 5 minutu itxoin kanpoan, eta, ireki ziguten atea, eta antzeuden kriston jende pila, igual 100 pertsona, eta danak txalloka hasi zian, agurra prestatu zuten, txistulariak, eta dantzari bat eta guzti. Eta izan zen magikoa momentua, sentitu ginen hasieratik oso arropatuak, oso ondo zainduak, eta magikoa izan zen momentua. Zuek Euskararen astean kontzerturen bat ematea joan zineten, baina suposatzen dut han kontzertu ez gain egingo zenituztela milaka gauza edo jendea ezagutu, beste hainbat gauza ikusi, ze esperientzia izan da hori? Gogoan dut lehenengo gunean prestatu zigutela bazkari bat, hango antolatzaile baten finkan, eta goatzen naiz zaldiz eta dana ibili ginala. Han oso tipikoa da kotxen beharrean zaldiz ibiltzea, eta zaldiz ibiltzen egon ginen. Gero bizikletako eskursio bat prestatu ziguten, eta kuarsean ibili ginen, ondartzatikan. Han badago 50 kilometroko ondartza luze bat, eta todoterrenoekin eta kuarsakin ondartzan barrena ibili ginen.
Aspertzeko paradaik ez ezu eukiki. Ezta? Eta, bueno, ja, pixkat kontzertuetan sartuz, nolakoak izan diango kontzertuak, jendeak nola erantzun du? Gu flipatu genuen ze hango jendiak bazekizkin euskerazko kantak. Osea, ez genuen ulertzen. Aste ginean, oso kanta tipikoa jotze dituguk euskaldunak, ez? Baina alapangora eta olakoak eta jendia alapango. Jendia kanta jarraitzen dago, baina zer da, Argentinan gaude Euskal Herrian gaude. Ez genuen ulertzen. Nik kontatu izan dut behin edo behin, banuela lagun bat Sevillakoa, Bruselan elkarrekin etxea elkarbanatzen genuen, eta nik dutxatzeko, ez dakit, duntza jartzen nuen, eta horrela. Eta behin festa batean, etxean festa bat egin genuen, eta esan zidan, Goiri, mesedez, jarriko duzu La Pandora? Eta nik, La Pandora, zein izango da Pandora? Ez dakit zabestidan, Carmen da. Bai, dutxatzen zarenean jartzen dezuna, eta Pandora, nik ez dut baina Pandora taldea da edo abestia, ez? Abestia da, eta ze abestita esateit, bai, La Pandora, eta aldapangora, eta oida! Ze una! Bai, behantzatzen La Pandora. Claro, euskeraz, etzekien hitz bakar bat ere, eta La Pandora ditzen zion. Baina, jendeak ezagutzen ditu, kantuak, gure mugetatik kanpo ere. Bai. Euskal Etxean bertan, ze pertsona ezberdinekin egin dezute topo bazen jendea oso gaztea euskaraz ikasten hasi dena bere kabuz, edo? Guan aurkitu ginean hasteko munduko toki guztietako jendearekin, bazeuden euskaldunak ere, area juntzianak espezifikamente aste kulturalera, euskal astera, eta gero bai zeuden estatu bateoteko jendea, eta bertako jendea ere bai euskeraz ikasten ari zena. Han daukate maitasun handia euskal kulturari. Zeren eta, hain dela urte asko euskaldun asko joan ziren Argentinara lanera, eta askon aiton amonak eta ziran euskaldunak, baino angeldituak eta beraiek nortasunez edo izatez euskaldunak sentitzen ziren. Eta horrelako, suposatzen dut elkarrizketa asko sortuko zirela ez mai inguruetan, eta? Bai, gogoan dut, pertsona oso heldu batekin izan nuen elkarrizketa berezi bat, bera kontatu zidan nola bere aitona gerra garaian area juntzan, eta nola beak txikia zanean bere aitona kontatze zizkion hemen Euskal Herrian bizi zitunari buruzko istorioak, eta nola bere ametsa zan noizbait Euskal Herrira etortzea. Eta lortuzun? Edo oraindik ez. Baina Euskal Herrian entzatitxo batera mantzenioten, ara. Bai, hori izan da, nik uste gure esperientziatik nabarmenena. Ze politia izan dudan, hemengo kulturaren zatitxo bat, hain urrutira eraman ahal izatea, eta hangoak horrela jaso izana. Eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean, zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Bertan zenbat egunez aritu zedate? Totalean egon gea gutxi gora bera aste bete, baina berez 2 kontzertu izan ditugu. Junginan astelen batekin eta aste artean iritsi ginen, eta jo genuen bai ostiralean eta bai larun batean. Alare, han afari asko eta gaina gau batean sagardotegia egin genuen. Bai. Baina han Argentinan, sagardotegia, hemen araile izaten da modu batera, eta Argentinan oso bestera bateko izaten da aragia. Sagardotegia euskal estilora edo argentinar estilora? Saiatu ziren euskal estilora egiten. Baina, egia esan nahiko logratua zeon, Baina, bai. Eta gogoan dut afaiak eta gero, azkenian Manes Torrealdai da, gure taldeko trikiti jolea. Eta Manesek trikitixa hartu, nik panderoa, eta... Bai, ez da, egunero kantatzen bukatzen zenuten, ez? Egunero, bai. Eta egun horiek eta gero nola onartzen da buelta egin behar dela horrelako toki hain politetik eta hain eszenario politetatik? Ez genekan gogorik bueltatzeko. Eta honea iritsita izan zen berriz golpe de realidad. Nik behintzat nire partetik esan beharra daukat esperientzia hau izan dela amets batean egotea bezala. Bastante surrealista bezala, hain ezberdina hemendik eta hain berezia eta
ez dakit hain polita izan da, eta betirako eramango dut nire bihotzean, eta eskerrak eman nahi dizkiot batez ere antolatzaileei eta onartu diguten pertsona guztiei. Pausori pauso, aldaten paudetera, auzorik auzo, gazain ondo tapago, eskultura arraro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Pixka bat gurera etorriz berriro, eta ja Euskal Herrian kokatuta, lehen aipatu dut Laiotzek plazak ondo betetzen dituela, eta normalean jendeak oso ondo erantzuten duela zuen kontzertuetara, uda ere beteta izan dezu ezta? Bai, normalean guk lan egiten dugun urtaro hau da izaten da. Aurten 40 kontzertu bat inguru izan ditugu eta... Guapa. Bai. Ez dira talde asko izango, horrelako datuak dituztenak, 40 kontzertu badira mordoxka bat. Bai. Eta nolakoa da, estenatoki horietan egotea, ze hemen denek, abesti denak jakingo dituzke iaia, nolakoa izan da erantzun hori? Oso lan, beti da... Gaina, kanta bat hasten dezunean, publikoaren erantzuna ikusten dezunean badakizu. Publikoak gozatuko duen, ala ez. Eta normalean, kanta guztia jarraitzen dituzte, abesten dituzte gurekin, dantzaten dituzte, eta benetan horri esker gu jarraitzen dugu lanean eta jarraitzen ditugu plazak egiten. Zeren, badaude kanta batzuk erromeri tradizional kantak direnak, seguraski erromeri taldeak ez bagenituzke kanta horiek plazetan joko, estingitu ingozian. Ze tabernetan ez dira entzuten, eta, Adina, barkatu jone. Ez, bota, handose. Uste duzu aldatzen ari dela erromeria taldeetako kontzertotara joaten diren ikusleen adina? Esan nahi dezu jarraitzen dugula beti berdinek? Edo gazteak ez diela juten? Iruditzen zaidalako, ez dakit, ari dela pixka bat aldatzen ekosistema, baina niri iruditzen zait, ez dakit gero realitatea den, edo horrela sentitzen duzuen. Nik, zuk baiz, ez duzea hor txeoten den egia esan. Nik esan beharra dakat, erromeri kontzeptu hori ere bai, evoluzionatzen joan dela urteen baitan. Lehen azkenian erromeriak bilerak izate ziren, eta izatezan trikitixa eta panderoa, eta jotze ziren kanta oso tradizionalak, balsak, rantxerak, fandango harinarinak, eta bar. Gaur egungo erromeri taldeetan, adibidez, Laiotz taldea, fandango harinarinak entzuten dira, balsak eta rantxeroak ere bai, baina ere bai jotzen ditugu abesti estilo oso berriak, Intol Sarmientorenak, eta Untzarenak, eta bar. Orduan, nik uste, abesti horiei esker, jende gazte asko mugitzen dela. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala. Azken gaua balitz bezala. Triste jartzen nahi abesti honekin. Zergatik. Bai, iruditzen zaitelako. Da, oso doinua da dantzatzeko eta salto egitekoa, baina azken gaua oso kontzeptu triste iruditzen zait, barkatu. Nik esan behar nuen, ni ustez porrontxotan egon zineten aurten larun batian justu, ezta? Eta ni porrontxotan izan nintzen. Eta esaten ari zinen ikuslegoaren adina eta nik esango nuke, ni nintzela zarrenetakoa. Oso jende gaztea ikusten nuen. Geroz eta gaztegoa. Ez badago, horretik antzen zen. Uste genuen, bai, geroz eta gaztegoa. Bai, nik oso jende gaztea ere ikusten dut, denetarik, ez? Eta pozgarria da hori, eta euskal abestiekin horri ikustea, eta gero esaten duzu, baina nire bizitza osoko abestiak dira, eta oraingo gaztek ere abesten dituzte, ziurraski erromeriei esker. Zezuk esaten zenuen bezala asko bestela ez genituzke entzungo, ez? Eta aipatu dugu lehen ere Laiotzek badituela urte batzuk beregan, urte gehiago geratzen zaizki Laiotzi? Laiotzek ja plazetan 33 urte luze egin ditu, eta Laiotz sortu zenetikan bere musikariak aldatzen joan dira, ni adibidez duela 4 urte hasi nintzen, 17 urtekin, eta sortu zuena gehatzen dan bakarra azkenean bateri jolea da, eta aurten ja erretiratu egiten da, eta berarekin Laiotz bukatu egiten da aurten. Beraz, Laiotzen despedida bezala Argentinako bidaia hartu dugu, aparte abenduak 16an Oialumen despedida handia egingo da, Laiotzena. Eta beste taldekideok gure partetik, erromeri talde berri bat sortu dugu, Itzal erromeria izena du, eta Itzalen debuta gainera bihar larun batean izango da hemen Tolosan. Beraz,
bueno, laiotza amaituko da, baina eszenatokian bertan jarraituko dezute eta plazak betetzen ez da. Bai, bueno, behintzat saiatuko gara. Elkartzeko kantu berri batean Horain jatezala denborak itzali Aspaldi piztu genuen sugarra Urruneko ginen baina itzuli gara Aipatu duzu, 17 urterekin igo zinela Laiotzekin oltzara. Nola igotzen da 17 urterekin 40 kontzertu egingo dituen talde batean neska gazte bat? Ni plazetan kantatzen hasi nintzen 8 urtekin. Orduan nire aita musikaria zen, akordeoia eta teklatua jotzezun, eta berak erromeri talde batean itezun lana. Eta berarekin lehenengo aldiz jo nintzen 8 urtekin. Ez dakit, niregan potentziala edo ikusi zuen, eta talde bat sortu genuen, bai nire aitak eta bai nik elkarrekin, trekuak taldea izena zuen, eta berarekin egondu nintzen plazak egiten 8 urtetatik 16 urtetara. Eta geroia izan duzan 17 urtekin Laiotzen sartu nintzen momentuan, Laiotzekin plazak egiten hasi nintzala. Beraz oraindik gazteagotik hasi zinen, pentsatzen un 17 neri harrigarria iruditzen zitzaidan eta 8rekin oraindik. Maitzaldera pixka bat itxaso, bai, bueno, galdetu nahi nizula, galdetuko nioke taldekide bakoitzari, baina zer eman dizu Laiotzek? Laiotzek nire bizitza aldatu du. Niretzako udarak herriz herri plazetan oholtza gainean kantatzen pasatzea opari bat izan da. Ez dut imaginatzen nire bizitza musika gabe, eta batez ere kantatu gabe, ni izatez abeslaria naiz. Eta, bueno, eskerrak eman nahi dizkiot, ze asko ikasiet, Laiotzekin azkenean talde bastante handi bat gara, oholtza gainean 6 pertsona egoten gara, eta plazak oso beteak egoten dira. Eta jende asko ezagutu dut horrezkeroztik, eta, bueno, pixkatere nire nortasuna garatzen ere asko lagundu dit. Itxaso Treku Galarraga, mil esker hau dena ona ekartzeagatik, bai Argentina ere pixkat bigarren kafean sartzeagatik, eta bueno, nik uste entzulek ja hau entzun da Laiotz ez duzu aurkituko plazetan, baina Itzale Romeria bertan egongo da, eta nik uste berdin beteko dituzela plazak, beraz animo eta espero dena ondo dala. Eskerrik asko zui gonbidatzeagatik. Urrenera arte. Vuelve a tentarme la serpiente, vuelvo a sentarme en el sofá de siempre. Y esto es un vuelta a empezar, volver a liar, volver a pensar si es mejor dejarlo o dejarlo estar. En esta vida, en este track vital, de nada sirve gritar. Selecta pull it up, de este pibe tan proclive al declive. Selecta pull it up, de este pibe tan proclive al declive, que se desvive por el libre placer de no hacer lo que se le pide. Yeah, reggae musikaren aizeak, takeak, usatzen ditu beldur taleak, txikitzen kateak, oh, yeah, reggae musikaren aizeak, takeak, usatzen ditu beldur taleak, beldur taleak. Eta pixkanaka saioa agurtzen hasi behar dugu, asteburua badator, ostirala da, esan dugu Mantalak etxera, eta aipatu dugu Durangoko azoka, baino aipatu beharko dugu Euskal Herrian oso garrantzitsua den beste hitzordu bat, dela korrika. Zenbat kilometro daude Irundik Baionara? Zuzen egin da. Hogeita mabos, berrogei. Olako zerbait izango. Hogeita mabos kilometro. Ze buen! Olako zerbait. Tamango deunez. Ez dakizue, barre algaraka, nola egon izan gaur goizean, txioak ikusten, esanez korrikari izena aldatu behar zaiola,
claro, nola ba, 11 egun, 30 kilometro egiteko, ez ote diren gehiagitxo. Ea korrika izena eduki berrean belaunikoz izena eduki beharko lukeen, gaur berrian ere komikia zinta ere horren ingurukoa zen, kipitxapa mantxo, olako zerbait, pauso, horrelakoak, ze nik... Ez dut ulertzen, Ez dut ulertzen. 30 kilometrok egiteko... 10 egun. 10 egun. Azterketak euskaraz omenduko dute korrikan, datorren urtean egingo den korrikan, naiz eta atzo egin zuten aurkezpen ekitaldia, 2024ko korrika izango da, 23. korrika izango da, eta baxoa eta brebeta euskaraz pasatu izateko egindako borroka omendu nahi izan dute. Esan bezala, Irunen abiatu eta Baionan amaituko da, baina Euskal Herria gurutzatuko. Hori bai, eskatu digute pazientzia edukitzeko. Badakitela, ibilbidearen zai gaudela, deno jakin nahi dugula, eta Mezketatik noiz pasatzen da, eta Gernikatik, eta, oraindik ez dakigu. Garantzitsua izaten da jakitea noiz, ze egokitu dakizuke arratsaldeko 7etan eta ostiral batean, eta esaten duzu, begira, korrika saioa egingo dugu, eta gero poteatzera, edo goizeko 3etan... Astearte batean. Hor izaten dira komeriak. Beraz, eskatu digute pazientzia edukitzeko, eta pazientzia izango dugu, baina gogotxu gaude, jakiteko noiz egin beharko dugun korrika, eta... Iaz hemendik ez horretan pasatzen. Gogoratzen dugu? Bueno, iaz, ez badakit goizean izan zela, baina ezingo nuke esan goizeko 9etan edo eguerdiko 12etan. Ez dakit ideiarik ere. Nik horretan gogoratzet pasazela goizeko ordu batetan, eta gero goizeko 4, 2 aldiz pasatzen horretatik, baina suerte pixkatu genuen eta larun bat gaua zen. Orduan guk DJ Bull euki genuen parrandarako korrika iritsi baino lehen hortxe mugan bukatu zuen DJ Bullek, bidali gintun denak postutara eta toki hartzera, eta goizeko, klaro, postak arte ezin etxera aire, ze korrika horretan zegoen. Martxoaren 14tik 24 izango da datorren urteko korrika, eta leloa Arro Herri izango da. Atzo ikusi genuen ze kolore izango duen, ze iragarkia aurkeztu zuten, eta badakigu oso koloretxoa izango dela korrika, beti izan hori da oso koloretxoa, baina aurten niri iruditu zait bereziki koloretxoa izango dela, eta asko gustatu zitzaigun leloa, Arro Herri, ze arrotasunez egiten dugu korrika iristen denean, ze bestela ni neuen naiz korrikan ibiltzen, eta beraz, eskerrak hemendik aekarik horrelakoak antolatzagatik. Urtean behin, egun batez, katutxo bat. Bizka bat entrenatzeko eta itzakia ematen digulako, ez da goaizki. Bakigu Argentinan ere egiten dutela, antolatzen dute korrika, beste herrialdetan ere aritzen dira. Egokitu zaizuen noizbait kanpoan egotea korrika zenean? Bartzelonan. Eta korrika egin zenuen? Eta justu antolatua zegoen, baina ez, justu iritsi nintzen bukaeran, uste dut. Bai. Neri ez zait inoiz pasa, uste dut. Egia esan, beti aste santu inguru hortan izaten da, aurten ere, batzuetan izan daiteke ez, kanpoan egotea amaiera bukaera hortan behintzat, eta bai, ni Bartzelona makarrik ikusi. Neri ez zait pasa, baina bai pasa zaitela, bai ikusi beharra nire herritik pasatzen telebistatik, operatu berri negolako. Operatu berri esan duzu baintxe bertan, eta ez ziogu besarkada bat bidali Gorka Santestebani, atzo kontatu zigun, ospitaleko ohetik ari zela bigarren kafea entzuten, eta eskertu zuen, esnatu eta mezu asko jaso zituela, eta beraz guk ere gaurkoan, horixe jakin egonen, Gorka hemendik ez dakit entzuten ari zaren ala ez dakigu dagoeneko etxean zauden edo ospitalean jarraitzen duzu, baina besarkada bat bigarren kafearen lantaldearen partez. Bai, eta nik esan lehen aipatu duela, nik ez nuela aurreko larun batean tutunplatz emanaldian agurtu, baina etzintu dela ikusi Gorka, benetan. Etzen nuen agurtu. Hoi jarri du, eta bazpare ez ezala pentsatu ikusi, eta hola, buelta manuenik. Etzintuan ikusi Gorka.
Martxan jartzen hasteko egin zazu klika, ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Nire, zure, gure ritmora. June Romatetik Garguren, noiz ikusiko dugu elkar? Asteartean. Asteartean? Asteartean. Ez alda bastelena zure egunen. Baina aldaketatxo bat egon. Aldaketatxoak egon dira, bale? Beraz, Beraz, Julen espero dezuenak jarri astelenean bigarren kafea, eta horrela aurkituko duzu Julen, eta ni asteartean etorko naiz. Oso ondo. Bordon aste artera arte? Aste artera arte, ba. Ondo pasa aste buruan? Bai, berdin. Kontatuko diguzu zer nun ibilizaren, ea oianaren agendari jaramon egin diozun. Igual toto ikustera gonga. Bale. Eta oiana maritoren agame, zuk zer egin behar duzu? Aste burunetan Iruñera joatea tokatzen zait, gurasoak eraman behar ditut eta, baina gaur atxaldean eta igande atxaldean dantza, zirko, antzerki pixkat ikusteko asmoa daukat. Oso ondo, eta gu noiz ikusiko... Datorren ostiralean. Datorren ostiralean, oso ondo, perfecto. Ondo irutzen? Ba, oso ondo irutzen. Eta zuzera ingo duzu, aste buruan? Ni bihar Bilbora joango naiz. Oso ondo. EH Bilduk deituriko manifestaziora, nazioa gara lelopean, Bilbora joango naiz, eta han, ea segiro topatzen dudan, nik abixatu dut Bilbora joateko autobusa behar nuela, baina bultarako ez. Ondo. Akaso antxe iratuko zara orduan. Bueno, kontatuko diguzu datorren astean. Akaso juerga. Oso ondo egiten duzu. Egia esan gaur jarri dituguna bestiekin. Bai. Kriston martxagoa. Listu da? Eta gainera eguraldi hona dator. Listo, dana egina. Bilbo. Baina gero gurasoi kontatuko dioguna da, korrikarako entrenatzen aritu garela, bale? No, jakina. Zuaren erritmora itzari bide eman, arbasoen dantza kulturaren gorputzean, Kantabriko brisa bardetako ziertzoa, gure borrokatinko jarraitzeko auskoa, izafituko duen matxapistu dadila, herri feminista taskearen aldekita, lekukoan eskatzari emango dioten, amameka otzaltzatu dezatela oten, atekta sentitzeko, komunikatzen den herri bat ez ainoiz aktituko, herri beratik la furia banator korrika, batu gaitezen guztiok armatiro klika. Gure ritmora. Nire, zure, gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika. Keep calm and bigarren kafea.